Kaixo, bueno, bideo honetan azalduko izu pixkat, ikasturte honetan, 2023-2024 ikasturte honetan, bai digitaldean bidez eta bai ikastetxetako eraldi taldeen bidez, jorratu deun, oin diteun lanak. Zehazki bideo honetan izangoa, jurretan erabakitako, jurretako ireileko bilerartan erabakitako lehenengo lan hildorena. Hau da, heldutasun eredua gaurkotzearena. Bai? Orduan, aurkezpen txonek, izango ditu atal desberdinek, lehenengo aurre ikuste zuen bezala, izangoa helburuk, lan hildoren helburuk azaltzea. Gero, bigarren gontan, bigarrengo puntu bezala, ikusiko deu, helburu hau lantzeakon, heldutasun ereduko ze ukideu, aintzat ze ukideun buru, hau da, ze usai, ze musika dauken, heldutasun ereduaren lan hildonek. Gero, lan prozedura, zein izan den laniteko modue, eta ze lortu den, ze maitz lortu den, eta azkena izango litzeke aurrera begira, oda datorren ikasturtea edo ikasturtetarako, ba zer lan hildo edo zer lan inzakeo. Bai? Ordon, hasiko gara lehenengo atalakin, goatu zeitezte helburu hauek definitu genitula jurretan, jurretako bilera hartan, han elkartu ginen, hirurogeita hamar ikastetxe, erkidego autonomoko lanbide heziketako eraldi talde guztik, han izan ginen, eta azpitaldeekin dako, talde ekipo bakoitzek, erabakizun, hildo bakoitzen ze helburu zehaztu. Bai, hemen ikusten duzue batzu daudela beltzez jarrita, eta beste batzuk ez, hemen bost helburu nagusi ateazien gure kasuan hildo nintzako jurretan, eta beltzez daudenak da aurten landuiteunak. Eta beltzez ez daudenak, oda letra mota normala daudenak, da, denbora falta dala edo inezteuna. Orduan hori ikustezue, lehenengo helburu nagusitako atzean zen, heldutasun eredu hau gaurkotzea. Bai esan nahi aldetiken, eta bai forma aldetiken. Ba, helburu jakin batekin, garbi batekin, ulergarrigoa, hau da, ikastetxeko jozin rolak, bai eralditaldeko edo bai zuzendaritzako godana dela, ulergarrigoa izatea heldutasun eredu hau. Bai, gero ikusiko deu zertan, zelan indeun, ulergarritasun hau lantzeko. Hirugarren aipatuko izuet, bigarren aurrenengotik hirugarren asalto inda, ze beste hainbeste gertatzaigu heldutasun eredu ontatik, iteduna da autoebalazio erraminta bat badakizue, eta gero neurketak sortzeiteun. Bueno, hau entzako baitere, helburu bat markatu genuen, gaurkotzea edo pixka txukuntzea edo ulertzeko horrexago izatea. Bai, bigarren helburua bialduta, junda, ikustezue, helburu honen xedea dala divulgazioa. Hau da, ez da bakarrik zerbait gaurkotzea o zerbait egokitzea edo berritzea, baizik eta helburu izango litzeke, gure artean, badai, lanbide heziketako ikastetxe guztien artean, sortutako eduki hauek baitare dibulgatzea. Eta dibulgazio honen bidez, evidentemente, izatea material baliagarri bat, gure ikastetxeko egunerokotasun hortan. Orduan, dibulgazioentzako baitare, dibulgazioentzako indar berezi bat jarri deu. Eta gero, laugarren atala baitare importantea eta lantzeko dakuna da, neurketan emaitzetatik, hau da, heldutasun eredu hortako, neurketan emaitzetatik ikastetxeko plan estrategikora nola egin saltoi, gehienak indeo ez badakiu, baina bueno, adibide bidez edo zerbait pixka eta aholku batzuk eta hemen ematea. Eta azkenengoa eta beti eozin lan hildotan importantean zerbait, izango litzeke praktika honak biltzea, praktika honak biltzeko aukera lantzea ikustea, baitare praktika honak sortzea eta noski gure artean denun artean partekatzea, baitare hemen divulgazioa. Bale? Bueno, hori da, eta gero heldutasun ereduekin lotura egiteko baita presente izan diteu, bai azpiremu eta itemekin lotuta, bai sareko lankidetza bat izan dela, bai digitaldea eta zuek, ezta? Heldutasun ereduekin lotuta ibilidian talde hoien artean. Oso garrantzitsua, berrikuntza edo buelta bat emate honi begira. Eta gero nola ez, ezagutza partekatzea, ikastetxe komunitateakin, lanean jardungea, definizioak sortzeko, eta gero definizioetatik abituta, osatzeko. Zer osatzeko? Hori, balio digitalak sortzera iritsi arte. Orduan, kaso honetan, Inigo eta bio jardungea azkeneko forma ematen, baina, bueno, orokorrean, ikastetxea parte hartu dutenak, heldutasun ereduekin parte hartu dezutenak, sortutakoak izan da. Gero horrekin lotuta baita, nola ez, sortutako eduki horiek, zuen ikastetxeen eskura jartzea. Hori aurrerago
azalduko dugu, baina oso garrantzitsua. Inigok esan duen horri begira, divulgazio begira, sortutako hori, ba, eskuragarri jartzea, eta batez ere, ba, horrekin, ba, urratsak eman ahal izateko. Eta hori nola ez, ikaskuntza plataforma baten bidez, bakar batean, txertatuta, ba, eskuragarri jartzea, zentralizatuta, nolabait, eta baita erabilera politikak definituta. Bai, ba, pixkat ikusita helburuek eta zeakin, bueno, lan prozedura zein izaten gure laniteko modue. Elkartu ginen, lehen aipatu bezala jurretan, hainbat ikastetxe, eta lan hildontako, ba, apuntatu ziren, 12 ikastetxe, lehenengo lan hildo honetako. Orduan, 12 ikastetxetako eraldi taldeko kideak, bale? Gehi, hemen, ba, digitaleko kidek, bai? Aritzetan ikasuntan, ba, pixkat sustatu deuna lan hildo hau. Ingenitun, lan egiteko ingenuna da, ekipoak sortu, bai, 12 ikastetxe aldi beren lanin ordez, ba, lan indeu modu asinkronona da, bakuitzek beraldetik, edo ikastetxek bere ekipo bakuitze, ba, bilerakin ez daula, hiru eraldi talde osatutako 4 ekipo sortu iteu, beraz, 4 ekipokin lan indeu. Hor ikustezue, bueno, fase jarriko iteu, 4 fase izango ie, eta lehenengo fase honetan ingenua izan zama, bai, aritzeketanik, gubiok hasi ginen, heldutasun ereduko 4 eremuen definizioak zehaztea. Eta definizioak zehazteako erabile genuen estiloa izan zen pixkat, ba, Europar batasunetik datozten markok aintzat hartuta edo haik ikusitan nola definitzeituen. Ba, dibidez, ba, haietan, eremuetan, ba, beti balima dau, izen sintakma bat, sujeto bat, aditz batzuk, ba, saiatu geha hain ez desbiatzen pixkat haien definizio estilo hortatiken. Bai? Gero, ingenua izan zen, definizioak partekatu 12 ikastetxetako eraldi taldekin, eta saiatu ginen, ba, haien onespena, haien zeakin, ekarpenak eta jaso, eta ontzat ematea 4 eremu. Orduan, lehenengo aldiz, ba, pixkat jarri genituen 4 eremun definizioak, 12 eraldi talde eta digitaldearen bitartez. Hor ikustezu egoran, hemen, 4, hau izan da gure aurtengo zenbaki totemikoa, 4 eremu, 18, zeken definizioak izan dira, 4 eremuen definizioitea, izan da 18 azpi eremuen definizioitea, eta badakizue daudela DNA 74 iten edo deskriptore, zenbaki bat hemen, azaldu zaigu, 4, 18, 74, ba, guk hemen brometan o txantxitan esatzen duen bezala, aurtengo loteria jokatu behar balima deu, ba, seguraski zenbaki horta. Zenbaki horta, ez da, eta berra berastegean, eta, bueno, pista badaukezu, igual hau aurten hau tokatuko zaigula. Orduan, honekin jarraituz, ba, bigarren faser inizan genua zen, 18, hor gorriz ikustezuen zenbaki, 18 azpi eremun definizioak zehaztea, bai? Eta hemen partu hartu genuen ja denok, eraldi taldeko kide guztik, eta digitaldeakok, bale? Orduan, behin denbora bat eman da definizio hauek zehazteko, denen aurrena aurkezte genitun, bai? Bakoitzuek, ekipo bakoitzek bere azpieremuk definizioak aurkezte zitun, eta ontzat edo karpenak itezien eta aurrea. Bai? Gero, aritzeketanik, homogeneizatze genuen, ba, definizioi denak, ba, itxura berdin bat emateko. Eta homogeneizazionen osten, berriro ere, denan onespen bile edo talde onespen horren zai gelditze ginen. Bale? Hirugarrena, ba, ez da errepikatzea, baina, bueno, eta berdin hau da, 18 azpieremokin ingenun 74 deskriptorekin, bai, definizio guztiek zehaztu behartzien, eta hortako parte hartu genuen, parte hartu zen baitere eraldi taldeak eta digitaldeak. Hemen azpieremu batzuk adibidez, azpiegitura digitalenak eta hola, ba, elkarneteko jendekin eta baitere partekatu edo genitun. Orduan, azkenen denan onespena jasota edo denon ekarpenak itean, denan aurren aurkeztu, eta definizioak sortu genitun ditugu, aurten, bale? Eta azkenengoa, balen, helburu bezala jartakon, da divulgazioa aurre amatekon, eduki hau edenakin zer, ba, bueno, ba, saiatu geha, eduki digitalak, baliabide digitalak, sortzen, bai, bideo aurkezpenak, gero, aritzekeak utziko izkizuen zabatzuk, infografiak, mapamentalak, glosariok, eta azalpen dokumentuk. Denak sartu ditu teknikako modeleko modelan, ikastaro formatuan, eta 12 ikastetxeen aurrean aurkezpena burutu dugu. Bai?
ez da bakar gelituko 12 ikastetxentzako, noski, gero zabalduko deu, lanbideziketako ikastetxe guztintzako. Eta azkenik erabaki gure izan da, pixkat ikastaronekin, modeleko ikastaronekin zerregin. Orduan, asteko bintzat ikuste duna ikastarontan sartu iteun edukik eta izan behar duela o izan litekela heldutasun eredu, hau da, totxorrekin, dokumentorrekin hasi aurretiken ba, prebio bat, ba, pixkat hobeto ulertzeko, modu errez baten, osaiatu da modu errez edo erakargarri baten sortzen. Bai, orduan, suposatzazue, ba, eraldi taldeen ba, pertsona berri bat, kide berri bat etortze zaizuela, eta izango litzeke, ba, harrera amable bat, friendly, asko erabili dugu aurten, friendly hitze, eta izango litzeke, ba, pixkat modu hortan, harrera iteko aukera izatea dokumentu hauekin. Baitare, ez bakarrik eralditalde kide berrekin, baizik eta badakizu eralditaldeek zuzendaritzako kidekin, elkarrekin, lanite deula ba, ba eraldaketa digitaleko estrategia zehazteko. Orduan, agian, ez du heldutasun ereduko dokumentu osoa irakurriko, baina hemen dauzkeun definizio hauek, ba, modu amable eta res baten, ba, ulertarazte higue, heldutasun eredu hau nundik noa dijoan. Eta baitare, datorren ikasturten, suposatzen godeula autoebaluazioan, berriro tokatuko zaigula. Orduan, irakasleek ba, pasadan autoebaluazioan euki genitun arazok, ba, ulermen mailaldetik, ba, iten baten, oda, deskriptore baten, ze eskatzezan edo etzala ulertzen ez, ba, etziolako definizio garbi bat, ba, balioko igu baitare, ikastetxeko irakastalden aurren, ba, heldutasun eredu honen iteman edo deskriptoren esan nahiak garbigo azaltzeko materiala eukitzea. Bai, orduan, guen aritzek, akutxeko izu pixkat. Bai, hori da. Bueno, ba hori, inigo esan duen bezala, teknikako Moodlean ikastaro bat sortu dugu, bai euskeraz eta erderaz, hemen ikusko dituzue QR-etan jarri ditugu. Euskeraz urdine. Hori da, euskeraz urdina eta berdez gaztelaniaz, engo liateke, bertatik, ba hori, nahi bazuek gelditu eta sartzeko aukera dugu zen, alare, linkak ere bidaliko ditugu, eskuragarri jarriko ditugu. Eta bueno, ba, hoxe izango litzateke. Hemen ikusten dezuen heldutasun eredua, modu argi eta erraz batean. Orduan, hemen egin deguna izan da, hasieran helburua zeintzu dian pixkat definitu ditugu. Gero baita ere hor, glosario bat sortu dugu. Glosario honetan, ba, heldutasun ereduakin lotutako, ba, ba, hitz edo garrantzitsunak dianak, ba, bertan bildu ditugu. Hau nola ez, osatzen jongo geha. Osatzen eta hemen etzako importantea da, ez dala glosario hau ite de, osatzeakon ez dala soilik izan glosario, ez da glosario digital o teknologiko bat. Bezik eta askotan da. Bai, ulermenai begira, erraste horri begira, ba, bueno, guk nola ulertzen ditugun, hemen agertzen dian, ba, hitz edo esaldi hoiei lotuta gehien bat. Bai. Bueno, ba, ba hoxe, glosario alde batetik, atzea jute baldin magea, hori da. Hemen ikusiko dituzue botoi moduan ditugu, lehenbiziko botoia zapaltzen baldin badugu, bertan egin deguna izan da, ba, hori heldutasun ereduan, ba, hasiera baten H5P ba, formatu baten bertan ze ezaugarri duen heldutasun ereduak, ezta? Ba, hor jaso ditugu, hainbat ezaugarri. Eta gero horrekin batea, hemen egin deguna izan da, mapa mental bat sortu dugu, orduan mapa mental honetan agertzen dira, heldutasun ereduei lotutako ikusiko dituzuen bezala lau eremuak, Orduan bertan eremu bakoitzei lotuta bideo bat daukagu. Gero horrekin batea definizioa, Orduan hor jaso dezakezue, ba definitu dugun hori nola izango litzateke. Eta aurre jarraitzea baldin badugu, bertan ikusten ditugu bost azpieremuak, Azpieremu horiek ere behaien definizioa izango dute eta gauza bera, ba, azpieremoien barruan dauden itemekin lotuta. Kasu honetan, hiru item ditugu, bakoitza bere definizioarekin. Eta, bueno, ba, mapa mental honek aukera ematen digu, ba, bueno, bakoitzak bere beharran arabera, ba, begiratu alizateko, behar dituen definizioak, informazioa, bideoak, eta bar. Orduan, hau izango litzateke lehenbizikoa. Gero, gauza bera egin dugu, baina mapa mental moduan izan beharrean, informazio bera daukagu eskematikoki, eskema moduan, ba, gauza bera. Hor ditugu lau eremuak, behaien azpi eremuekin, definizioekin, eta bar, ba, bueno, gero, pixkat estiloa, ez da, bakoitza gauza begiratzeko, lan egiten moduan arabera, ba aukeratzeko. Honekin pixkat baitare, sortitugun eduki hauekin, ba, baina izan degula
adibide moduan edo, ba, bueno, gero gure ikastetxetan erabili ahal izateko. Informazio hori, ba, formatu edo modu ezberdin batzutan erabiltzeko. Gero, bigarrengo botoian, lehenbizi jarriegu inteligentzia artifizialerekin, ba, hori, ba, guk ere probatxoak egiten ibili gara, eta bueno, nahiko modu politean gelditu zaigula uste dugu, bertan, ba, hori, lau eremuei lotutako, ba, informazioa eta definizioak, ba, bideo batean bildu ditugu. Hor, azpi tituluak ere jarri dizkiogu, horretarako Elhuyarren aditu softwarea erabili dugu, eta bueno, nahiko gustora gelditu gea egia esan lan egin duen moduekin, Gero hemen baita ere HBOSP formatuan, definizio hiek, ba, beste formatu batean HBOSPean irakurtzea nahiago duen batek, ba eskuragarri izateko. Eta gero baita sortu egu lau eremuei buruzko infografia, bai, infografi moduan ba, informazio hori jasotzeko, eta gero bestetik egin deguna izan da, ba, PDF formatuan, testu dokumentu batean bildu dugu. Bai, orduan, bueno, ba, ikusten duzu, da, azkenean, informazio definizio horiek, ba, zabaltzeko, ba, formatu ezberdin batzutan. Bakoitza bere estiloaren arabera, nahian arabera, ba, bat edo beste erabiltzeko. Bai, honekin nahi izan du baita ere, ba, pedagogia pixkatze, irakasle gisa, ba, gure ikaslekin, ba, gure Moodlean edo dazkeun ikastarotan, ba, edukik ez beti izateko modu jakin batea, baizik eta posible dela edukik modu desberdineta eta ba, pixkat edo personalizatzea edo desberdinek lortzea. Bai. Bueno, eta aurrera jarraitzen baldin badugu, gero 3, 4, 5 eta 6 botoiak izango lirateke bakoitza eremu bakoitzari lotuta. Hirugarrengoan ikustezue, lidergoa eta gobernantza digitala, kasu honetara lehenbizi inteligentzia artifizialekin sortutako bideo bat egongo litzateke. Gauza bera, azpitituluak jarri dizkiogu eta bar, Eta gero ja HBOSP eduki baten bidez, ba, bueno, informazioa aurkezpen moduan edo jasotzeko aukera, Eta gero ja hemen azpieremuetan joango ginateke, lehenbiziko eremuari lotutako azpieremuen infografia bat sortu dugu. Eta gauza bera, infografia eta bestetik PDF dokumentuan, hau leno ikusi dugun moduan izango litzateke. Hemen, itemei buruz, hau da, lehenbiziko eremuko item guztiak bildu ditugu PDF dokumentu batean. Eta leno aurretik inio komentatu duen, hori saiatu gea, guztiei formatu antzekoa edo beretsua ematen. Orduan, hor itemen definizietan ikusiko duzu lehendabizi agertzen dela, kasu honetan, lehenbiziko eremuan gaudenez, ba, ikastetxeak, zenek daukan item hori aurrera eramateko ardura. Bai, orduan saiatu gea, izan ikastetxea, izan irakaslea, izan zikloa, ba bertan txertatzen. Eta gero aditza ere behar ditu, modu hortako aditza jarri ditugu, ba hori, ba zeregin hori, ba garbiago gelditzeko, Orduan saiatu gea bai formatu antzerakoa ematen. Hemen egia da, nahiko bagenu, posibila izola edukik, hauek zade eduki sortu iteunak, zela definizioak etxe duelako, baina heldutasunari dortan badakizue azken irakurtako item hauek, gero daukiala rubrika bat, lau mailatako rubrika bat, testukin eta adibidekin, ez gehi iritsi, horiek aztertzea edo gaurkotzea edo berrinterpretatzea. Igual, pues, aritz gero hitz egingo dugu pixkat aurrego nola jarraitu. Igual, agian izan daiteke, ba, lan... Lan puntutako bat, lan itzela dala, ze ez da errexea, 74 deskriptoretako rubrikak eta txukunitea eta adibidekin. Hori da. Bai. Bueno, eta hori, ba, esan deguna, ikusten duzu hemen bigarrengo eremua, hirugarrengo eremua eta laugarren egongo liateke botoietan, Eta gero azkenekoan, ba, hori lizentziamenduei begira, jarri dugu, ba hori. Ba, ze egin daitekeen, ba, hemen sortu egun ba, ikastaro honekin. Bai, kolorek ikuste daitezue, bat gaitasun digitaletan gorrie, laugarren ikaskuntza kontan ba, berdea, besten ez dakit kolore okre bat, bai, hartu ditu heldutasun eredutiken ze koloretan zeon jarte esparru bakoitze, barkatu eremu bakoitze, eta identifikatzeko ba, erabiliteu kolore berdinek. Bai. Orduan, jarraituko dugu aurrea, eta ja amaitzeko, azkenengo zakin. Ba, aurrea begira zer, datorren ikasturteako edo zer, egira adostuko duela zuekin, baina bueno, ba, horri ikusiteu,
hainbat helburu, hasieran ikusi dugu, hainbat helburu, ba, iritsiz geana ikaste urte honetan betetzea, baina hauetako bat, adibidez, izango litzeke orain arte sortutako hobekuntzak, hau da, definizio hau edenak, heldutasun eredu totxortan txertatzea, bai, txertatu beharko genituzke. Bai, dokumentu ofizial horretan, bai. Ba, gertzea, hemen sortu ditugun definizio horiek. Bai, ez bakarrik izatea friendly modu hortako eduki, baizik eta totxo hortan baitere, ba, norbai, ba, gutako eraldi talde bateko, edo nahi goi igualdena, bilduta, zea baten horrea, ordun txertatzea modu goki baten. Hori da. Initeun, interpretazio berrik, gaurkotzek, bai, formaldetik, semantikoa, edo bai, itxura aldetiken, soilik heldutasun eredukoa indeu, baina baitare tokatzeiguna da autobalazio erramintarentzako ba, horrelako zerbait itea, eta baitaren neurketen emaitzekin, ba, beto ulertzeko, beto interpretatzeko, bai, gaurkotzea, baina baitare gero divulgazio bat itea pixkat, lan hau edenakin, ez? Ba, nola saldu edo gure irakasen arte, ba, nola elerazi, ba, modu errazago batean. Bai? Gero dakeuna beste bat, hor ikustezue, neurketa horietatiken, ba, kizue, heldutasun eredu bat, autobalazio bat, eta gero neurketa bat, eta neurketa horren emaitzetatik ikastetxeko eraldaketa digitaleko plan estrategikora pasabatko genukela. Eta, horrek lotura zuzena dula ikastetxeko plan estrategikoarekin. Orduan, ze jarraibide, ze aholku. Ez, ba, nola hain dezakeu lan hori, ba, bueno, hor pista batzuk edo zerbait eman. Eta, beti bezala importantea, praktika onak aldan neurrin ba, bilatzea, bueno, bilatu harakatu, ea biltzeiten, dazkeunak gure artean sortzea berrik, beha, sortu behar baldin badie, eta ba, hemen nik uste taritzeketan etzako az, ikasturte honetan ba, izan da, eukidu importantzi nabarmena, izan da, divulgazioarena, ba, divulgazionekin jarraitzea. Ez bakarrik sortzea, baizik eta gero jendengana iristea. Hori. Bai, ordu nik uste aritz? Bai, nik uste hause ondo bildu degula, bai. Urtean zehar egin degulana, eta bueno, eskerrik asko ematea bai. Parte hartu dezuen guztiai. Gugintzen oso gustora jardun geha. Bai, eta baliogarri izatea, ba, sortu denon artean sortu denon eduki hau dena. Hori da, hori da. Venga, agur ba. Eskerrik asko, agur.